gara, hemen Txinako handia zein txikia den Euskal Herria eta bia zein handia den Txina. Hau, Txinako bandera da. 5 izar ditu eta urrezko kolorezkoak eta gorria da. Txinan ez dira aurra batzuk gabiltzen, zibanak erabiltzen dira. Hauek txapona dira eta hauek direka dira. Euskal Herrian hiru milioi pertsona daude, eta Txinan milioi dira. Zer ofertu internetoan Euskal Herrian? Eta begira nola joten den Txina. Orain Txinako elkarrizketa entzungo dugu. Ni hao, hao ma, hen hao, ni hen hao, zaijian. Orain Txinako historia antzestuko dizuegu. Hala, zein da hori? Ni gutxi naiz eta disko zaitu. Ni gehiago. Hala, zein da hori? Ni zintxemanez entereatu dira. Beti orain txebertan. Ja, Txinatik. Orain, aresa handia antzestuko dizuegu. Aresa handia egiteko ia urte tardatu zuen egitea. Soldaduak ezin ziren pasa Txinara gerra egiteko, eta Txina babesteko baietuen. Orain, terrakotako soldatuak esplikatuko ditu. Bizikoanez egina soldadu arriskoak egitea agindu zuen, bere hilobia zaintzeko. Denak desberdinak ziren eta urteko altura zeukan. Orain, Txinakoak nola idazten zuten esplikatuko du. Txinak eskritu bertso etorrekin idazten, barako Txinatan erabiltzen ziren. Txintxukanen terrobideak lortu dizuet Txinokak agintzea. Txinatanek asmatu zutena erakutsiko dizuegu. Badakizu saka txinatarrek asmatu zutela. Bi jokalari itzata eta pentsatzeko jokua da. Txinatarrek aterkia asmatu zuten. Aterkietan goreak nolazten zituzten. Bambuen urarekin egiten zituzten. Txinatarrek izozkia asmatu zuten. Izozkiak txineraz txilin esaten da. Hortzat da. Kometa Txinatarrek asmatu zuten. Egan egiteko
Iparralde, iparrorratza eta orientatzeko balio. Oso ospetsua da. Txinarako kultura oso ospetsua da. Minerakasun tokian pintxatzen dituzte. Horatz batzuak mina kentzeko. Txinatarrentzat txendalanak oso garrantzitsuak dira. Azken jantzen dituzte zendatzeko. Adibidez, kamomila, urdaile eta kakina kentzeko erabiltzen da. Zaila edo erreza da? Zaila eta erreza. Zaila, oso zaila. Nik ez dut egin. Zu bai, zebe, karo, sakuketxean jaten du majile. Ni badakit ere. Japonia, Txinan taitziek egiten dute. Arte marziala da. Eta mugimendu horiekin eta lasailekin egiten dute. Ikazio gurekin nola egiten den. Txinan, txotxongiloak eta txotxongia oso
ordura, ezen inoiz gehiago. Lian.